Apirilak 19an gertaturiko bortxaketa salatuz, elkarretaratzea ospatu zen Tolosan. Gertakaria Tolosako etxebizitza batean izan zen. Gizona, salaketa jarri eta gutxira atxilotu zuten. Emakumea Gipuzkoako Foru Aldundiko larrialdi zerbitzuak hartatua izan da. Orain izan du bai aholkularitza psikologikoa, baita ere legezko aholkularitza lehenengo momentutik eta orain babestua dago. Eta guk gure udaleko barne protokoloan daukagun bezala 24 ordu horren buruan antolatu dugu elkarretaratze hau, gehien bat gaitzasteko gertaera eta nolabaiteko babesa luzatzeko emakume erasotuari. Guk Gipuzkoako Foru Aldunditik gure babes osoa adierazi nahi diogu emakume horri, ezta. Kanpotik etorrita, Tolosara, lan egitera eta bortxatua izatea. Oso latza, oso gogorra iruditzen zaigu. Eta beste aldetik ere, garbi dago oraindik ere badugula zer egin gure gizarte honetan. Balore matxistak oraindik ere oso errotuta daude gure gizartean eta horri aurre egin behar diogu denon artean. Eta horrelako konzentrazioak izugarri laguntzen dute. Eta beste aldetik benetan berdintasunean ere oinarritzeko gure erlazioak hemendik aurrera eta batez ere geroan etorkizunean. Saiatuko gea edozein eraso, edozein bortxaketa, edozein emakumeen aurkako edozer gauza pasatze dalare kalea atera eta berriro esatena. Poz bat dala, olako jendea kalen ikustea, urrukatzea jende gazte asko ikustea, eta asanblada feminizatik lanen jarraitzea, antolatzen jarraitzea eta burrukan jarraitzea azkenen.